Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera, barkatuko naute Gabona gorrotzatzen dituztenek, agian Julenek. Baina gaur, Gabonetako jertxe itxusien mundu eguna da. Bai, hau ere existitzen da. 2002an sortu zuten egun hau Kanadan. Eta oraindik asko edatu ez den arren, aipatzeko moduko iruditu zait. Matraka ederra ematen ari zara, Gabonen kontu honekin. Aitzakiak bastar batean, aitzakia bestean, aitzakia leku guztietan. Egia esan jertxe berezirik ez dugu ekarri, baina Gabon kanta bat jarri, eta kito hori ere ospatzeko modu ederra da, ez da? Bueno. Bale. Efemeridik hasiko naiz bestela buklean jarraituko duzu eta 12 joko dizkigute. Iruzurrak, politika eta kartzela aipatzen hasten baditugu, ze iruditzen horla pixka bat Gabon girotik atera. Oso Gabon giroa, bai. Batira, gaurko egunez 2019ko abenduaren 17an De Miguel auziko epaia jakitera eman zuten. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan inoiz epaitutako ustelkeria kasurik handiena. 26 pertsona epaitu zituzten. EAJak zuzentzen zituen zenbait instituziotan esleipenak egin eta lizitazio horietara aurkezten ziren enpresei komisioa kobratzen zizketela frogatu zen. Arabako 3 buruzagi jeltzaleoi kartzelara bidali zituzten Alfredo de Miguel, Aitor Telleria eta Koldo Otxandiano. 13 urte eta 3 hilabeteko espetxe zigor ipini zioten De Migueli, 7 urte eta 6 hilabeteko Otxandianori eta 6 urte eta 6 hilabetekoa Telleriari. Ez dute sekula itzuliko, ondoriorik ez duela, jakin badakitelako. Spoiler, eszeptizismoan indartzen duen humorea, baino ez da onartuko, eta orduan bai irri egimeno. Spoiler, albiro zailagoa izango. Eta epaiketekin jarraituz, gaurko egunez jaio zen Chelsea Manning estatu batuar soldadu ohia, Wikileaks atariari dokumentu konfidentzialak filtratzeagatik espetxean izandakoa. 2013an Marylandeko Fort Meade base militarrean auzitegi militar batek epaitu zuen, eta 35 urteko espetxe zigorra ezarri zion Manningi. Berak filtratu zituen dokumentuen artean Collateral Murder izeneko bideoa dago. Bideo horretan ikusten da helikoptero estatuar batek nola zibil talde bat hiltzen duen Iraken. Tartean Reuters agentziako 2 kazetari zaudela. 2017ko urtarrilaren 17an Barack Obama presidenteak zigorra aldatu zion eta 2017ko maiatzean aterazen aske Manning 7 urteko espetxealdia igaro ostean. Negar malkoak bomba hoxekin izanitako irrifar goxoa. Homejam, postiak que la guerre la barre, base qui, la base quoi, la base où on ne laisse pas, c'est les images qui nous encadrent, donc ils font partir en voyage pour ne pas rester sans porte esclave, pour ne pas être victime du lavage. Historiaren idazmakinak ez du lautadarik idaztearen tinta iluna. Nik beste epaiketa bat aipatu nahi dut. Hobe esan da epaiketa baten aurreko hilketa bat. Izan ere gaurko egunez, 1987an Jose Parejok bere emazte Ana Orantes erail zuen. Hilketa matxista hark gauzak aldatuko zituen. Gazte zirela ezkondu ziren Jose eta Ana. Ezkontzatik 3 hilabetera haurdun geratu zen Ana, baina orduan, hurrengo 40 urteetan biziko zituen lehen erasoaren biktima izan zen. Senarrak zaplasteko bat eman zion. Hurrengo 40 urtetan etengabe jasango zituen irainak, erasoak, mehatxuak eta kolpeak. Eta horixe bera jasantzuten baita ere bikotearen alabek ere. La pared y al entrar me liberé.
despliega la vela de un barco. Desperté en un prado verde muy lejos de aquí. Corrí, grité, reí. Sé lo que no quiero, ahora estoy a salvo. Una flor que se marchita, un árbol que no crece porque no es su lugar. Eraso horiek kontatzera joan zen Kanal Sur Andaluziako telebista kateko saio batera. Platoan deklarazioak irauntzen 35 minututan, Orantesek jasandako eraso fisiko eta psikologikoak laburbildu zituen. 3 alabetako birekiko pederastia asmoak, bidegabeko debekuak, gertaera bortitzak. 1987ko abenduaren 17an, asteazken goizean, telebistako elkarrizketa eman eta 13 egunera, Ana Orantes parejoren gurasoekin joan zen erosketak egitera. Ordubiak inguruan itzuli zen bere txaletera. Bitartean parejoan zegoen emazte ohia bueltatzeko zain. Eta heldu zenean, Ana erosketa poltsak deskargatzen ari zela, atzetik gerturatu eta erregaia botazion ondoren su emateko. Cuando me encuentren, que digan siempre, que digan siempre que fui cantora, viviendo sueños que como todas crecí con miedo y aún así. Ana Orantesen hilketak aldatu egin zuen gizarteak emakumearen aurkako indarkeriari buruz zuen pertzepzioa. Horren ondorioz Espainiako legeria aldatu egin zen. Alvarez Kaskosek, gobernuko lehendakari orde gisa, kasu isolatu, xelebre baten ekintza zela esan zuen arren, Alderdi Popularraren gobernuak hilabete batzuk geroago etxeko indarkeriaren aurkako ekintza plana onartu zuen. Horren ildotik, zigor kodea eta prozedura kriminaleko lege aldatu ziren, ohiko indarkeria psikikoaren delitua eta erasotzailearen eta biktimaren arteko urruntze fisiko ahalbidetuko zuen kautelazko neurri berria barne hartzeko. Indarkeria horren kausak diagnostikatzeko prozesu luze baten ondoren, Espainiako parlamentuak Jose Luis Rodríguez Zapateroren gobernuan aho batez onartu zuen genero indarkeriaren aurkako babes integralerako neurrien lege organikoa, 1/2004 lege organikoa bezala ezagutzen duguna. Zimurrak, zauriak erredurak, urbainak zimurrak, aldakak orkatiak, ularrak zintzurrak, dantzaraztean dardar egiten du lura. Dantzatzen duenak zeharkatzen zaitu, gurutzatzen duenak zeharkatzen zaitu, hankabate galdatu, bestea sustraitu, zeharkatzen hauenak gurutzatzen gaitu. Hotxak mundu, gorpuzak zubi. Anaren omenez, baina baita ere Miren, Jessica, Rosario, Maria, Estela, Hafsa, Lorena, Janeli, Pilar, Amparo, Laura, Fatima, Amaia, indarkeria matxistak eraildako emakume guztien omenez. Hoietxek gaurko efemerideak ez dira urteko ederrenak izan, baina aipatu beharrekoak ziren derrigorrean. Orain bai Goiuri, zer iruditzen gaurko gonbidatok aurkezten hasten baldin bagara? Bai noski, Maialen Sorzabal bere umoregile, sortzaile, gidoilari, antzezle, oro jakile Donostiarra elkarrizketatuko dugu gaur. Maialen Telabidek hitz eman zigun arina izango zela asteontako gaia, eta uste dut pop dibak ezagutzeko unea iritsi dela. Epa, Beyoncé. Ikusiko dugu, baina egia da, bi Maialenak iritsi aurretik labankadaren azken atala entzun beharko duzuela. Gaur deskubrituko da zein den lapurra. Urduri nago. Baita nire. Eta asteko gogoz. Epa, asteko moduan gara beraz? Bai. Entzule maite, gaur abenduak 17 ditu, eta asteartea da. Ongi etorri, bigarren kafera. Zuekin Julengoiko txorroa goza egunon. Baita zuri ere? Ondo? Zu baita ni?
Eta zuekin Goiuri Ezeizalandia gaur buruz burukoan, Ondo. tet, Ondo. leia izugarria, norgeiagoka, ez? Ilala bizikoa. Iala biziko hemen Julen eta Goiuri mano a mano. Garaia ateratzen dena gaur egingo du eta bestearekin Epa. euskalo zer. Saria dago? Ez. Oh. Epa, beste pertsona bat etorri dela gurera, egun hon, Imanol. Kaixo, egunon. Bueno, pertsona ditu dizu, ez da gutxi. Ez zaitugu agurtu, baina mentxe zaude. Hemen txena, guantxe xerin naiz. Vale. Orduan, maite duta elkarbanduko duzu gurekin? Oraindik ez, baina prestatu duzu? Ez de prestatu, baina zerre prestatu beharko dut. Sentitzen dut. Marearen alde egin du iez, sare gabearen katege. San bezala ongi etorri guzioi bigarren kafera, bigarren kafeak 885 saioa du, abenduak 17 goizak 10 eta 18 eta 24 segundu, eta gu orain bai, Imanol iritsi denez, 3 gaude, ze galdetu duzu etxatean, non da eire gaixotu egin zaigu. Gazteria, ez dago Adina, bat ere adina. sasoitxu eta Kontuak. gaixotu egin zaigu, eta orduan ez dago gaur hemen gurekin. Hala ere diot hemen, zeona Julen gidari. Da zeinek erabaki du, Julen dela irratsaiontako gidaria gaur. Ba, gorkak diruti, erabaki duela. Baina gorka ez da horri horrela, Ben gidaria bat eta bakarra. Eta besteak, musean bezala, kanpotik isiliko gotzeko hobeak, gaztakoren bat hartu nire ezpadugu. Baten minak elkar lotu gintuen, elkar maitatzen jakin gabe. Txatean dioten ere maite duta da Olentzero datorrela, eta zuei ere iritsiko zaizue Olentzero ostiralean. Beraz, ez dakit, prestatu beharko dugu ezagit esnea, gaietak, koinaka, ezagit zuen etxeetan Olentzero hori eta erregei zerbait uzten zenioten lotara joan aurretik. Bai, Gaietak, eta paiarra pur bat ere. paiarra apur bat ere bai. Denborarekin ikasi no zergatik zen, hori. Ba, paiarra apur bat ere utzi beharko dugu hemen prestatuta, ze antza denez, ostiralean Olentzero dator gurera. Gero eta argiagoak gure begiak, ero eta aske gure aurpegiak, eta jolasunen erdiak. Tira ba, has dadila Imanol G. Gurrutxaga bere maite dut elkarbanatzen gurekin, egunon Imanol? Egunon. Egia da, badakitela jende asko dagoela eta mai hontan ezagutzen ez baten bat, azkeneko momentuko aldaketak ez dituna bate gustuko. Norrote da hori. Eta bueno, ansiedade puntu bat ematen dionak, baino egia da, pixkat honen arira eta behartuta nagon onta bapaten maite dut bat bilatzea, egia da nahi guztia ez ezkitela azkeneko momentuko aldaketak. Enez pertsona bat oso rutina zalea, rutinan sartzen baldin ba naiz, zeitun modu bat bilatu barrauket hortik ateratzeko, eta hori, azkeneko momentuko aldaketa horiek, guztia ez ezkit. Bidali dezakegu Imanol hemendik. Bidali dezakegu Imanol hemendik. Bueno, beste aldaketa bat, hori onda. Hori, ondo datorkio. Eskerrak oraindik elkar zaintzen du. Eskerrak oraindik elkar zaintzen dugu, bestela Julenek Imanol
pikutara bidaliko... Ez, nik iman ez du, sekula pikutara bidaliko. Ba, gustatzen zaizkio pikuak, Bai, badakigu, bai. Piko ondiak ematen dunez. Bai, bueno, hori datozen egunetan hortaz arituko gara, Imanolekin berarekin. Ez dugu hemen orain doako informaziorik emango, jendeak entzun dezala, eta jakingo du Imanole eta pikuen arteko harreman hori nondik ote datorren. Nire txanda da? Zure txanda da, Julen. Ba, begira, nik gaur maite dutez batekin ator, eta ez dut maite aste hau. Ara? Esate baterako. Aurtengo aste hau edo urteroko aste hau, Gabonen atariko aste hau. Badirudi munduak amaitu egin behar duela. Esan nahi dut, urtarrilan egia da, urtea aldatzen da, horrek, eragiten digu modu batera edo bestera, baina ez dakit, eta badakit, lan arloetan ere gauza batzuk urtea amaierarako itxi beharra daudela, eta egin beharrekoak egin behar direla, baina aste honetan jendeari somatzen zaion estresa, antxietatea, iritsi ezina, ez dakit, ipurdi estu eginda gabiltzatenok, eta ez dakit, eta sensazioa daukat, ez dugula ikasten, eta urtetik urtera are eta gehiago dela, ze alde batetik badatoz, gabonetan ospakizun bereziak egiten dira, horiek ere prestatu egin behar dira. Gero, profesionalki bakoitza bere arloan, urte askotan, jende askok ere ostiralean oporrak hartuko ditu urtarrilaren 7 arte, eta zentzu horretan ere, gauzak itxita utzi behar dira, naiz eta urtarrilaren 7an, abenduaren 20an usten duzun zabor berbera edukiko duzun, zure lantokiko mai gainean. Baina, psikologikoki bada ez, urtea itxi egin behar da, berriari ekiteko. Eta uste dut, ez dakite, baina honi ere buelta bat eman behar digulaz, ez dela posible. Esan dut, ezinbestean itxi beharreko, urtea maieran itxi beharreko enpresetako kontu, egongo dira gauzak itxi beharrekoak urteko ekitaldiak eta, baina beste gauza asko uste dut, alferrik estutzen garela data hauetan, atzo esate baterako, komunikazio arloan ari den lagun batekin topatu nintzen, eta berak esaten zidan. Ez naizari denborarik hartzen, eta etxera bazkaltzeko joateko ere. Lantokian bertan, normalean urtean zehar, eta gaueko 10-11 gartelanean ari dela, eta esaten zidan daukat ostirala iristeko gogo bat, jendeak geratu dadila, eta modu horretan nire geratu egingo naiz. Beraz, horixe nire maite duteza, ea ikasten dugun, baina uste dut datorren urtean, data hauetan, gauza berbera esaten ariko garela, zoritxan. Hemen jartzen du, egia da, Julen beti berdin. Bai. Norbait bidali, iesa da zumari domingi. Kalek dirdir, zuaitzek dirdir, eta ninabil desesperaturik. Kalek dirdir, zuaitzek dirdir, eta ninabil desesperaturik. Kalek dirdir, zuaitzek dirdir, kalek dirdir, zuaitzek dirdir. Kaleak dirdir eta Julen zuzaude desesperaturik pixka bat. Hori sentitzen duzu? Bai, baina kasu honetan ez da Gabonekiko dudan grinch hori, baizik eta aste honetan jendea, aurrekoan ere bai somatzen da, ez behin abenduan, abenduko zubia izaten den data horietatik Gabonak bitarteko 2 aste horietan jendea erotu beharren ibiltzen da, edo ibiltzen gara, eta hori ez dut maite. Badakit, ezinbesteko dela eta laberrezkoa dela, baina ez dakite, kaso buelta bat eman margen ez esaten dizut, gauza asko itxi behar dira abenduaren 31an, badakit hori horrela da, enpresa askotan ekitaldiak itxi behar dira, eta horrez dago atzera bueltarik. Baina, zuk abenduaren 20an zure mai gainean uzten duzun zaborraren 95%, urtarrilaren 7an antxe izango duzu, hori egia da. Zu joango zara 3-4 kilo gehiagorekin, baina zaborra bera antxe egongo da. Beraz, horri buelta bat ematen asmatzen dugu. Beratu dator! Begira, nire ez egiten maite duteza, baino atzo sentitu nuen maratoi bat bukatu izan banu bezala. Kontua da, abenduaren 22an lagun ezkutua egin behar genuela, kuadriakoek. Eta kontua da, abenduaren 22an, iritsi zaigula proiektu bat eta lana egin behar dugula. Eta orduan, ni ez nagoela libre egun horretan, egongo garelako hemen, lankideok gauza bat grabatzen. Eta orduan, taldean idatzi nuen esateko 22an enaizela egongo, eta ea beste data bat. Eta orduan, batek proposatu zuen, 24an, eta orduan besteak, nik 24an lana. Bueno, 22an egoiuri ez bada berandu etortzen, gauean egin dezakegu, eta beste batek, nik 22an iluntzen ezin dut afaria daukat. Beste egunak,
Abenduaren 30ean, nik gabon guztiak libre, 30 eta 31 kenduta. Aurrerago bai urtarrian egin dezakegu. Besteak, ni 31tik 6 Kantabriara noa. Bueno, 28 goizean, nik 28an lana. Ni libre, nik ere lana. Beste lagun izkutu bat daukat ia 28an, bale. 29an orduan, ez, ni 29an azkaratera noa. Plana daukagu ja urtea bukatzeko. 30 ni libre, nik goizen lana. Ez, mirarik ja dagoeneko esan du 30 eta 31 ez dela egongo. 26 deskartatu egin dugu, ni 26an enago. Ni 26an arratsaldean bai, baina 27an ez. Bale, bardon, 27an ez errez. Eta nun agertzen den beste bat. Ni 26tik 30 kanpoan ijoa. Ni 25tik 31 Ingalaterrara. Zenba zareteko arroian, 220 edo? Eta denak plan askorekin, Eta 24 faldo aurretik tita baten, denak Tolosa inguruan gabiltzala, kuku azkar bat egiteko moduan, eta batek, ez, ni mozkorra egongo naiz. Hori ere egia da. Hori da egia bakarra kaso talde horretan, aitzaki egitan guztien artean, Bale, orduan, osteguna urtarriak bi, iratik esan du 31tik 6 Kantabrian egongo dela. Denak Kantabrian. Nik idatzi nuen, orduan, hasierako kasillara itzuliko gara, eta 22an geneukan jarrita, egin zazu 22an. Nik aurretik utziko dut norbaiten etxean prestatu dudan oparia, eta nere oparia emango didazue beste uneren batean, baina, kontua da, nik aldatu dudala dena, eta 22an egiteko, baina orduan komentatu genuen, pena zela ez, denak opariak prestatuta, eta ez egotea 22an, da orduan jarraitu egin genuen. Eta 22an baino iuntzen, da beste batek ez nik esan dut gauetan ezin detela, bale, 7tik 8, nik ez dakit, 23 arratsaldea, hori izan zen urrengo proposamena. Eta orduan momentu hortan, bi WhatsApp. Nik goiz bada bai, ze aitaren urte betetzea da, eta 8tako afalduta egongo gara, baina 6tatik 7 libre, eta besteak une berean idazten du. Nik arratsalde okupatuta, baina 8tatik aurrea libre. Ulertzen duzu ezerratik esan dudan maratoiarena, ez? Nekatuta bukatu nuen konbertsazio honen ostean. Eta taldean jarraitzen duzu? Marrun, ni aspaldi utzingo nuen nota hori. Bueno. Taldean jarraitu behar dut, ni izan naizelako krisiaren sortzailea. Zuk krisia baretzeko aterabidea eman zenuen, jarri zenuen, zuek egin egun horretan, eta gero, ni moldatuko utziko du nirea, eta jasoko dut, dagokidanean. Baina, ez du balio izan. Ez du balio izan, eta azkenean jarri dugu data bat. Abenduaren 25an izango da. Guztio daukagu bazkaria, familiarekin, bikotearekin dena dela, mundu guztiak. Orduan, pentsatu dugu, aitzakia ona izan daitekela, bazkari horiek batzuetan gehiegi luzatzen dira, eta orduan, aitzakia daukagu ies egiteko. Pertsona bat kilikolo dago, egun horrekin, baina badirudi baietz. Beraz, topatu genuen ordua eta eguna, baina benetan diotxuet, sentitu nuela, leherrin da amaitu nuen konbertsazio honekin. Ni nintzen amaierera juritxuko. Ni Imanolekin batera uste dut, konbertsazio ordian edo... Gorkak etzu, ze estresa, joder. Horixe transmititu nahi nizuen WhatsAppa irakurtzerakoan. Maitasunak izan dezan berak baino leku hobea amak ez du ezagutzen ere kuadernoaren berren aldean bere zako hobe badaola. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Gorroto zenituen hileta kantu nafarrak, ta orain idazten dizut bat, iparraldean bezala. Goizeko 10 dira eta bai iritsi da askok espero zenuten unea gaur entzungo duzuelako labankadaren. Azken atala entzun ditugu 3 atal, laugarrena falta zaigu eta segituan entzungo dugu, baina hype pixka bat ere sortu behar dugu. Beti
begirako itzali zinela zioen unean, eta orain zer esan ipar. Ezagutzen ez duenarentzat, Julen Imanol, zer da La Bankada? Misteriozko esperientzia bat. Oh. Gaur egun oso modan jartzen nahi die produktuak edo arropa eta saltzen duzu momentuan, etzeala produktu hori saltzen bakarrik gai, baizik eta esperientzia bat baita izela saltzen. Guke bai esperientzia bat saltze dugu. Eta, entzute aldeti bakarrik, ikusentzun esan barru, baina ez da ikusten entzun bakarrik egiten. Saldu ez dugu saltzen, ze... Baina saldu... Gratis dago entzularentzat, ez duze? Xentimo bat bera ere ordaindu behar, esperientzia hau dastatu alizateko. Ze eskuzabalak. Jate digo. Bai, eta bada ez, urratxez urratx entzulea bera ere egiten doan bide bat, gauzak ezagutzen ari da, egoera ezberdinak ezagutzen ari da, eta entzuten zoazen neurrian ere, zure, ez dakit, zure apustu egiteko aukera ematen dizu, edo zure proposamenak zure buruan egiteko aukera, eta gero, podcastaren bilakaerak eramango zaitu, asmatu duzun, edo ez ikustera, baina horretarako joko hori ere sortzen du, ez? Horretarako aukera ere ematen du, eta Imanolek esan du entzuteko ez, entzuteko dela, baina nik uste dut nola eginda dagoen ikusita, ikusi ere egiten dela kasik, entzute hutsarekin. Bueno, ikusi daitezkeenak pistak dira. Ze diseinatu ditugu hemen pista dotore batzuk, zuek prozesu honetan, jakiteko edo asmatzen saiatzeko zein den gaizkilea. Gaizkilea batzuk pentsatzen ariko zarete, baina ze gaizkile zertaz ari dira. Tira, esan dugun bezala La Bankada podcast bada, misteriozko podcast bada, euskeraz egina noski. Duela 2 urte estreinatu genuen lehenengo denboraldia, Naia eta Unai dira protagonistak, lagunak dira, ez dira ikertzaileak, ez dira poliziak, besterik gabe. Durangoko azokan Bolondres bezala izena eman zuten 2 lagun parrandazale dira, eta lehenengo denboraldien misterio bat argitu zuten. Antza denez, Arkaitzkan oren gorpua agertu zen Durangoko azokan, baina gero gauzatxoak gertatu ziren, eta Naia eta Unaik deskubritu zuten zertzen benetan gertatzen zena, eta ez dugu esango zeagian norbaitek orain La Bankadaren 2. denboraldia entzun duenez, entzun nahi du lehenengoa baita ere. Orduan, ez dugu spoilerrik egingo. Lehenengo denboraldi hori bai izan zela asko oinarritu zen literaturaren munduan. Bai. Noski, azken finean, bide lagun izan genituen Uxu Errazkin eta Nerea Loyola, eta parte hartu zuten, hainbat editorek, hainbat idazlek, eta lehenengo denboraldia bai literatura mundutik joan zela, baina bigarren hau musikara eraman dugu. Ze gertatu da, Mikel Laboaren kasete bat agertu dela, eta Imanolek aurkitu duela, egia esan hori ere kontatu behar dugu, Imanol zuk topatu zenuen. Bueno, nik nire alterregoak Mikelek topatu zuen, baina bai. Izan da lehenengotako aldi bat aktore lanetan ibili naizena, zuek ja pixkat lehenengo denboralditik ja esperientzia hartuta zendeten, baina nire lehenengo aldi izan da. Eta gorpuzten dut, hori, kasete hori topatu duen pertsona. Uste gaina, oianak topatzen du lasira batetik, eta ni juten naiz bere etxea bisitan, eta kaja baten barrun zegoela biok entzuten dugu. Mikel Laboaren ahots arraro hori. Eta Mikel Laboaren ahots arraro hori, zerote den, eta eraman dute Iñaki Salvadorren gana, eta Iñaki Salvador musikariak baieztatu du, hori Mikel Laboa dela. Eta antza denez, dela, Laboak sekula argitaratu etzoen disko bat edo lan bat, abesti multzo bat. Eta orduan, baipatzen dute, Irulegiko eskuaren aurkikuntzaren mailan jarri eta zerbait egin nahi dutela, eta orduan, elkar argitaletxeak erabakitzen du publikatu ingo dutela, eta Durangoko azokan salgai egongo dela. Hori aurre ikusten dugu, sekulako bombaza izango litzakela, Mikel Laboaren disko argitaratu gabe bat. Bera duela 16 urte hiltzen, beraz orain bapatean abesti berriak agertzea, izugarria. Ze gertatzen da? Diskoa salgai jarri aurretik, estudiotik lapurtu egiten duela norbaitek diskoa. Norrote da. Eta norrote da, hortxe, guk pista batzuk eman ditugu, eta Naia eta Unaik susmagarrien zerrenda osatu dute, eta susmagarren hoien artean, zein daude? Zakizue? Josein Etxeberria. Adibidez. Peio Reparaz. Adibidez. Janire Sanezin. Epa, arantzabe... Eire Maia. Txintxo horpegia du Janirek, Bai, eta Eireke bai, baino, ojo, Bai.
zen gehiago, Pirritx baita agertzen da hor. Baita ere, Inorek ez dio, bueno, bai, deitu diote, baino ez Unai eta ez Nahiak ez diote deitu. Oida, baina han agertu da. Baina agertu da, zen gehiago. Iker Gurrutxaga ere. Iker Gurrutxaga, Jon Maia ere bai handi dabil. Bai. Ez dakit. Bueno, izarrandiak. Bai. Gure euskal kultura... Barkatu hemen aipamentxoko bat, lortu dugu jendetza oso polita podcast hontan biltzea, hirugarren eta laugarren kapituloan ditugu izen oso bereziak eta guri nahiko ilusia egiten digun izenak. Hola Salvador, ez dugu aipatu. Baita ere, entzuten ari garela, bai. Denek Bai. izan dezakete, koartada bat? Denek izan dezakete. Esan nahi dut, dene daukate motibo bat susmagarren zerrendan egoteko. Bai, hasiera baten Bai. Janus Lester baita zeon lista hortan, baino azkenen erabakitzen dute lista hortatik kentzea kanpoan zegoelako. Islandian zegoelako etxeparek antolatzen dituen kontzertu sorta honetan. Eta kostatzen zen niri, Jokin Pinatxo horrelako gauza Lapurretan, bai, nik ere ez dut imaginatzen. Baina bai, denek izan dezakete, badakigu Peio Reparaz mitoara prestatzen ari dela, eta agian makrokontzertu horretarako Mikel Laboaren abesti batzuk jartzea, segulako sorpresa izango litzake. Badakigu azken aldian ibili dela pixka bat elektronika mundurantz joz eta sampleak eta erabiltzen dituela, eta agian abestiren bat egin nahi du argitaratu gabe dauden Laboaren kantu hauekin. Pirritxek ere sekulako makroekitaldia egingo du maite zaitut ekitaldia uste izena duela beken egin behar dute, maiatzean, agian han, Mikel Laboa ere oso maitatu da, beraz, aproposa izan daiteke han erabiltzeko. Gorka Santestebanek bere burua susmagarri zerrendan sartu du. Gorka Santestebanek idatzi dutxatean. Gorka Santesteban. Pentsa, Gorka Santestebanek Kulturzast proiektua dauka, eta sekulako primizia izango litzake. Kulturzasten entzungai primizian Mikel Laboaren lan ineditu hau. Begira, agian Gorka Santesteban izango da, baina Imanolek esan duen bezala, sekulako zorte izan dugu, ze guk izen hauek bota ditugu, baina ez ditugu izen hauek esan, guri bururatu zaigulako, zerrenda bat egitea, eta hortxe daude, ez pertsona hauek, aipatu ditugun, guzti hauek, onartu dute parte hartzea Labankadaren bigarren denboraldian, eta beraien ahotsak entzuteko aukera izango duzu, batzuk entzun dituzue jada, beste batzuk atal honetan entzungo dituzue lehenengo aldiz, baina guretzat sekulako plazerra izan da, oso ondo egin dute beraien lana, aipatu izan dugu, Peio Reparaz oso ondo imitatzen duela, Ola Txalador oso ondo imitatzen duela, eta horrela guztiekin bakoitzak eman diola bere ukitua, eta oso pozik gaudela, eskertuta, parte hartu nahi izan dutelako gure proiektu txiki honetan. Asko maite dugu guk proiektu hau, esan bezala lehenengo denboraldia egin genuen, duela 2 urte, orain bigarren denboraldia ekarri dizuegu berrikuntza batzuekin, pista batzuk argitaratu ditugu Gara egunkarian, entzuten zenuten bitartean, agian asmatzeko, batzuk idatzi diguzu eta batzuk asmatu duzu, norden hiltzailea. Ez dugu... Lapurra. Barkatu hiltzaia esan dut, ai ama, lapurra, bai, diskoa lapurtu duena, barkatu. Ai ama, nire nahi zen. Hiltzaia aurreko antzen. Bai, gaizkileari... Bueno, guandik laugarren kapitula ez du entzun. Egia da, igual hiltzaia bat egongo da baita. Agian eriotzaren bat, badago. Ui. Ikusten eske jaipa. Diazinak beti aurrera, ez baduzu gustoko begiratu beste aldera. Beraz, goizeko 10 eta iaia 40 ditugun honetan, gu presaude Labankadaren 2. atala entzuteko. Espero dugu, zuek ere, prest egotea. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Laboaren diskoa lapurtu dute, desagertu eginda, eta ez dakigun nortuen. Baina orduan gutako batek dauka Laboaren diskoa, hori da esan nahi duzuena? Baina, ze pasatzen da hemen? Liada berriro benetan. Martuten eragoaz, eski como si lo viera. Atea itxio? Tu, ireki? Ireki, joder! Buah,
Ez zara konturatzen, maleteroko trastei begira norena den. Kotxonen jabea eta gure lapurra... La banca da. Jode, Lakarra, ze susto eman diazuna? Joder, eta nei. Begira, ez dakita zerretu, barregin edo negaregin. Zer esan nizuen ba? Ez zer ez egiteko. Eta zer egin duzue? Ikaragarria montatu. Zure jefeak deitu zidan, Jose Marik, zutan, elkarreko mugikorrean topatu zutela zure mezua. Boa, nahi, zurekin langabeziak kobratzera. Jode, naia, ez egiteko txiste horiek? Zuen inozentzia non saltzen dute. Langabezia, zuek Nanklaresen bukatuko duzue. Baina zergatik? Ez dugu zer egin? Ez errez, oraintxe 11 lagun dituzue baituta, janik eta danik gabe. Baituta ez, atean nahi gabe itxi du beste mozolo honek, eta giltzan ere etxean du. Giltza hemen daukat, lasai. Baina nola, etxean sartu zara? Zuen deiarekin nahikoa moskeatuta geratu naiz, baina handi gutxira Jose Marik deitu dit. Elkarren topatu dutela abeslari mordoari bidalitako mezua. Ez dago Agatha Christie izan beharrik lotura egiteko. Bai, nahiaren etxera joan naiz. Susmagarriak ere bihurtu zarete, noski. Susmagarriak gu? Falta zana. Nola susmagarriak guk egin dugu eta ikerketa guztia? Aber, bikote. Ikerketa lapurretaren egunean bertan hasi genuen. Garat estudioak arakatu genituen, ez zegoen arrastorik. Ez atzmarkarik, ez ezer. Eta nahikoa blokeatuta egon gara gaur arte. Non bapatean zuek ere bazineten susmagarri eta lianteak. Liante gaindi ezinak. Nola de Montre esan behar zaizkizue gauzak. Baina topatu dugu gaizkilea, Lakarra. Kasetea maleteroan izatea ez aldaba nahikoa froga. Zuk kristal bat burni batekin hautsi duzu. Eta zinta maleteroan zu jarri baduzu, momentuz kaseteak zure atzmarkak ditu. Eta lapurraren modus operandia ezagututa, akaso zure atzmarkak izango dira egongo diren bakarrak. Jode, naia. Jode. Baina, ni testigu naiz, nik ikusi dut nahiak ez duela kasetea hor barruan jarri. Eta, Lakarra, mikroak ditut jarrita sotoan. Gela bat daukagu hor esaten ari diren guztia grabatzen. Ilegalki jarritako mikroak. Oso ondo, zu ere Nanklaresera. Eraman nazazue gela hortara. Entzun nahi dut bere ahotik aitortza. Plazer pertsonaletek bada ere. Badut gogoa esku burdina jartzeko tipo horri. Itxaron, bozgora txiki honetan jarriko dut irurok entzun dezagun. Iriki! Baten bat lepotik helduta txikitu ingo jot. Iker, mesedez. Utzi oio egiteari nahiko zigor bada hemen egotea, bestela ere. Nik ez dut osondo ulertzen jokaldia. Hemen baitu gaituzte, uste dutelako gutako bat dela kasetearen lapurra, horraino koka naitekeni. Bai, kokau, ze fikzio poliziakoan frikia naiz, baino pasatzen naiz eguna ez da pixkat flow 10 negritos. 10 negritos? Nola 10 negritos? Agatha Christieren novela? Bai, edo inglesez, and then there were none. Bai, total. Gaizkila harrapatzeko etxe batean elkartzen dituzte susmagarriak. Baina orduan gutako batek dauka laboaren diskoa. Hori da esan nahi duzuena? Bueno, edo hemen ez dago norbaitek. Zergatik aki arkarazo ez da susmagarria tani bai. Aber, nik enuke inor seinalatu nahi. Baina zinta kasetori garatetik lapurtu baldin badute, garaten horrekin egontzen azkena, kaki arkarazu izango zen. Ez dakit, hemen zuek zarete poliziakoan adituak, baina pixkata raroa egiten zait, zinta lapurtu nahi bazuen kakik, norberak hartzea justo bere eskuetan zegoenean, ez? Baina pentsatu agian ona ekarri gaitunak badakila zerbait. Bueno, ta hemen artista asko zaudete, baina nik bakit, konbidapena jaso duen jendia ez dala etorri. A ber, hemen baldin bao zehozegatik izangoek. Edo artista izan behar aldao ba kasete bat lapurtzeko. Bueno, ez gaitezen urduri jarri. Uste dut lasaitasuna mantendu behar dugula. Bai, lasaitasuna, errez esatea. Baina noiz arte nahi gaituzte meneuki. Inork ez daukako berturaik? Hau, gobiko desiertua baino lehorro dao. A ber, beste aukera bada lapurrak aitortza egitea. Nola aitortza?
Ba oso erraza, lapurra momentu honetan hemen gure artean baldin badago berak esan dezala. Aber, ni izan naiz, eta listo horrekin, berarentzat ere hobe, zigorra laburtuko luke. Joseina Etxeberria, irrati esataria, DJ-a eta abokatua. Buah, ze guapoa, Agata Kristia aipatu dute, hauek nere taldean beti. Zure taldean eta zure ziegan. Entzun duzu ze urduri dauden? Elkar jipoitzen hasiko dira laizter. Baina ez duzu Joseina entzun? Konfesioak gertu dugu. Ez dakit ba, ez da inerreza izango. Badago Joseina Etxeberria eta Iñaki Salvadorrekiko nolabaiteko errespetu bat, ezta? Ez dituzte beraiek asko seinalatzen. Iker Gurutxagak nahikoa du biziraupenarekin, sufritzen ari naiz beragatik. Hau, asko luzatu daiteke, eta nik interbentzio poliziala eskatu beharko dut, Laster. Baina nola ba? Gertu dugu testigantza? Interrogatorio luzeak egin ditut. Testigantza bat lortzetik gertu nengoela sentitu etengabe eta inoiz zigizten ez diren horietakoak. Eta orduan? Ba hori, kidei deitu beharko diedala. Hemen ez dago inor galdeketa modu serio eta egokian egingo duenik. Naia bidaliko dugu? Ez da okurrit jure, ni 8 artera, enoa, jan egingo naute. Tentsioa areagotzen ari da, Argi dago hemen inork ez duela txintik ere esango. Ni lapurra banintz? Egingo zenuke nire sudurrean irrist. Favorez, ez gaude txantxetako, utzi kantak bekeako. Ostra, bek, claro, eske, eta lapurrak egero laboaren zinta hori alako makrokontzertu baterako nahi baldin badik? A ber, hemen makrokontzertuak egiten dituzuenak bat edo beste bazaudete. Mitoaroa. Mesedez, benetan. Bai, diskoa lapurtut eta mitoaroan erabiliko dut. Hori esatea nahi duzue? Zazte pikutara. Bueno, lasai, teoria bat besterik etzen. Lasai, noski? Zuri ez dizunez inork lapurreta bat egotzi? Baina motiboak egon badaude, Premisia zure irratsaioan jarriko bazenu, sekulako dentzia izango zenuke. Eta egua. Venga, segi, lelokeriak botatzen. A ber, holare ez jarriko kasete zar batengatik, ezta? Laboa dalare intuitu inbehar da. Kasete bada eta ez da ondo gaitzen. Gitarra espainola bakarrik entzutea, eta ez dakit, gitarra erremerre bat emateu, Tu, errespetu bat erremerrei. Bueno, barkatu, hitzeiteko modu bat besteik etzan. Nola hitzeiteko modu bat? Zuk nola ekizu diskortan zentzuten den? Norbetek entzun du? Nire osabatak akidea entzun duten bakarrak, ez? Bueno, eta elkarreko jendia, eta... Elkarreko jendeak? Niri ez diate zer erakutsi, Joder, jo, no me jodas, Boa, ni hemendik baniak, ze lotxa. Jon? Hemendik ezin atea da damakiu 2 orduta zea, jun ingo zehazu. Ireki! A ber, baina, orduan, Jon Maia, beretan zuk lapurtu zenun? Bueno, Joseina, mesedez, aspaldi ezautzen gehala, Ja estamos, aspaldi ezautzen gehala bai. Kantu bat gara, eta lapur bat ere bagara. Lapur bat? Gorka Urbizuntzako abestia izan liteke. Bueno, barkatu. Ikustagun, Iñaki, zuk kasetea entzun duzu. Jonek dioen bezalakoa da? Alegia, ahotsa oso atzean dago. Bai, originala behintzat horrela zegoen. Horregatik eraman genion kakiri gaur egungo teknologiarekin pistak banatu, restauratu eta zerbait gozoago edo ateratzeko aukera zegoelako. Baina bai, Mikelen ahots ari aurruti zegoen, zarata askoren artian. Eta Silbioren momentua, zer esanik ez. Nola Silbio? Oh, mama, Silbio? Bai, aspaldi bidaia bat egin zuen Mikel Laboak Kubara. 80ean hain zuzen. Nien nintzen joan, nire alaba oso txikia zelako. Baina bidaia hartan elkar ezagutu zuten bai. Eta badirudi Mikelek bere kantu berri baten estrofa bat abestera konbidatu zuela euskeraz. Ara, hortaz, nostalgia gora, nostalgia bera, baina Silbiok euskeraz kantatu zuen lehenu hore. Horregatik lapurtu zenun? Eta zinta non dago ba? Mikel Laboaren lan hori Silbiorekin kantuan. Hori euskal kulturaren ondarea da, Jon? Baina nola izan zea kapaza? Zuek oso errex ikusten dezu edena.
Silbiok nostalgia kantua grabatu zuenean une historikoa izan zen, mugarri bat. Mugaz gaindiko kultura trukian eta dana. Ta egia zan, Silbiok etzun edo ez genekin behintzat inoiz euskeraz abestuzunik. Nik ez dakit zergatik laboak ez zuen inoiz argitaratu. Eta ziurrenik ez dugu inoiz jakingo. Baina kontua da elkarretik deitu zidala Jose Marik. Eta kontatu zidan Durangon estreinatzeko zirela lan bat, laboaren disko ineditoa, kolaborazio berezi batekin. Eta kolaborazioa Silbio zen? Ai, ama! Hoixe, hain justu, zen aizen duten egitia, gezurteroa bezala geratzia, ja nostalgia etzen Silbioren lehen euskerazko kantua izango, eta Gorka Hermosarekin hitz egin nun, ea zer egin genezaken. Bai, klaro, guain kulpa Gorkana. Ik dakakik azala. Azala eta urpegia, joder, Jon, enuen zutazolako zerbait espero, Baino kasetean undago, etzen usuntxituko. Hoi da, ondo hartuta eukiko zu, ezta? Hoi ondarea da. Badaukagu testigantza, aitortu du. Eta grabatuta daukagu. Bai, arkauten erakusten duten bezalaxe. Protokolo guztia jarraituz eta inor baitu gabe. Prozedurak, beti kontu bera. Misterioa argitu dugula. Baea nola kontatzen diezun orain, eskatu ditudan patrullei hori guztia. Bat oztik guateatzea, kostata. Guateratzera eta norbait atxilotzera. Ez da inbesteako izan. Ulertzen diazue, ez da? Peio? Aiora? Janire? Ni ez sartu honetan. Lapurreta, katxiporreta! Gabon guztioi, egon geldirik mesedez, dena entzun dugu. Hori, dena entzun dugu. Nere mikroei esker, bide batez. Jon Maia Soria, zatoz gurekin, atxilotuta zaude. Laboak ez balu kantu hau kantatu. Lujan bihotz balitz Maialen eratu. Salvador ez balitz txistutan altxatu. Nik ez nuke zertan kantu hau kantatu. Venga, poeta kuadrilla, denak kanpora. Bueno, ze, orduan noiz gehatuko gea laboan kantakaitzeko. Eona isilik. Hau xilik. Ez da pentsature. Ia izia patoa. Eona isilik urru, junai etxea, haudek euna eman digukena, La Bankada. Korima Filmsek naiz irratierentzateko itzitako podcasta. Dramaren sorkuntza, Inigo Asensio, Goiuri Ezeiza, Irati Etxeberria, Imanol González eta Eiren Maia. Gidoia eta ekoizpena, Inigo Asensio eta Goiuri Ezeiza. Muntaia, Imanol González Gurrutxaga. Audio postprodukzioa, Noiz Estudioa. Musika, Iñar Sastre. Esker berziak, Uxu Errazkin eta Nerea Loyola. Julen, hortxe? deskorritu dugu misterioa. Hortxe. Ama, bueno, urduri nengoen, gaur urduri nengoen laugarren atala delako, azken atala delako, bigarren denboraldi honetako azken atala delako, eta sekulako lana izan delako, ez dizugu gezurrik esango, hemen gidoiari buelta atxe batzuk eman, pentsatu, nor gonbidatu, grabaketa lanak, ahotsak, nasketa, montaia, bueno, izugarri izan da, baina, bueno, oso harro gaude, egin duen proiektu txiki honetaz, eta zuena da. Osorik entzuteko, badakit jendea zai egon dela, esan duela, bueno, nik nahiago lauak kaleratzen dituzuenean jarraioan entzun. Bueno, oia badago horretarako aukera. Hori da, badago aukera horretarako, beraz, hemen naiz irratiaren webgunean, plataforma digital guztietan,
topatuko duzue labankada jarri, eta hortxe egongo da, lehenengo eta bigarren denboraldiak dituzue entzungai, batzuk asmatu duzue, nor izan den lapurra, beste batzuk ez, baina asmatu duzenen artean agian. Nik uste nuen, nik asmatu dut, berazela uste nuen, esango du jendeak. Bai, hori da, jendeak esango du, bai. Nik garbi neukan. Argi hasieratik gainera, bueno, hori, bai, nola da? Hilda gero salda bero. Hori da. Baina, bueno, hortxe duzu ez dakit espero zenuten, bera izatea lapurra, ez izatea. Bida, guantxe mintitu dugu, eta sentitzen dut ala ere ezin dudala esan, norden lapurra. Baina ez orain emititu dugu beraz esan egingo dut. Gerora ez dugu errepikatuko, baina orain bai, entzun berri duzue. Nor da lapurra, Goiuri? Jon Maiak lapurtu du Mikel Laboaren disko argitaragabea. Jarraitzen badugu nola asmatu. Esker bereziak bigarren kafearen lantaldearen partez, Jon Maiari oso ondo onartu duelako lapurraren papera. Beste batek agian Gertaziteken. Bai, agian ez gustatzea edo ez nahi izatea edo. Esaten zuen nik lapurra nahiago ez, baina Jon Maiak onartu du segidilla ederrak eskaini dizkigu prozesu honetan gainera, beraz, gure esker bereziak Jon Maiari, eta lehen esan dugun bezala esker bereziak parte hartu duten guztiei. Bereziki ondo ikusi dut nik Iker Gurrutxaga klaustrofobiaren paperean. Bai. Bere irekei hoietan, izugarri... Lepotik heldu eta... izugarri gustatu zait. Aitortu behar dizuet, bereziki gustatzen zaidala Joseina Etxeberriak ematen dion ukitxoa. Bere reparaz, katxarro hoiekin, eta iasan denak aiora pirritx hortxe bromak egiten, denetarik izan du labankadak, izan ditu tentsio uneak, barrerako uneak, abestiak, segidillak, denetarik egon da, eta zuena da, eta espero dugu zuek ere gozatzea eta disfrutatzea. Korapiatzen jarraitzen badugu, jakingo nola askatu. Korapiatzen jarraitzen badugu nola asmatu. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Tira, entzun duzue, Labanka podcastaren, misterizko podcastaren azken atala, eta gu Alkizako landetxe horretan Euskal Izarrekin bilduta egonden bitartean, ez gara enteratu munduan zer ari zen gertatzen, beraz, hori ere jakiteko unea iritsi zaigu, goizeko 11 gainean ditugulako, eta esan bezala, Naiz irratiko estudio zentraletara jo behar dugulako, azken ordua ezagutzera, egunon oinatz. Egunon bai, entzule guztio batzutan, hobeto, ez enteratzea munduan zer gertatzen den, baina tira, kontatuko dizuegu azken orduetan zer pasatu den, Arabizkia eta Gipuzkoako erakundea ari direlako datorren urterako aurrekontuak onartzeko azken tramiteak egitea, errealitatea oso ezberdina da lurralde bakoitzean, Araban kontatu genizuen akordioa egin duela gutxiengo handean EAJ eta PSren gobernuak EH Bildurekin, Gipuzkoan tanden horrek PPrekin lortu du akordioa, naiz eta esplizituki ala denik ukatu, eta Bizkaian gehiengoa izanik ere, koalizio soberanistak adostasuna lortu du Elisabete Etxanoberen aldundiarekin azken orduetan. Peio Otxandiano EITB-en izan da, eta berak adirazi duenez, borondate egonda Bizkaian horretarako, eta horregatik osoko zuzenketak erretiratu, eta zuzenketa partzialetan akordiora iritsi da Bizkaian koalizio soberanista. Nahiago izan duela,
txokoratu EH Bildu eta ziurtatu aurrekontu horiek PPrekin. Eta esango nuke, gero bidean, konturatu dela argazki hori etzela bat ere erakargarria Gipuzkoako izartarentzat. Gipuzkoan beraz akordiorik ez da izan, oroar hala dago errealitatea. Araban, gobernuak izan du borondate erreal bat, beharra zeugalago, aurrekontu horiek onartzeko, eta EH Bilduk demostratu du, aurrekontu akordio bat egisteko borondatea badaukala. Gipuzkoan PPrekin dago akordio bat egina, hori objektiboa da, eta horrela, eta gu ez gara gongo, Alderdi Popularra dagoen akordio batean, eta Bizkaian akordioa posible izan da 2022ko Eusko Jaurlaritza eta EH Bilduren arteko akordioa referentziazta hartu delako. Eusko Jaurlaritzak planteatu du konpromiso ekonomiko bat horren erdira iristen ez dena. Beraz, nabarmena da, EAJ eta PSren borondate politikoa edo jarrera bat izan dela Bizkaiko Foru Aldundian eta oso bestelako Eusko Jaurlaritzaren kasuan. Ikusiko da beraz, kasu honetan egiten ote den beste akordorik gerturaketarik baderen zaiduriri ordea eta ostiraleko plenoan, Gasteizko Parlamentuko plenoan, aurrez aurre izango direla, batez ere etxebizitza eta lanarteko gutxieneko soldataren inguruan PS eta EAJaren jarrera zein den argitzeko balioko duela uste du Otxandianok. Lehen ministro gisa, Asamblea Nazionalaren gehiengoaren kontrako jarrerarik ez izatea espero du Fainzue Beiru Biarnoarrak eta helburu horrekin elkartu zen atzokoan alderdi gehienetako ordezkariekin. Gaur gobernuaren kontrol saio berezi bati egin beharko dio aurre Beiruk eta ikusiko da zer gertatzen den. Ezkerrari gobernatzen ustea ezegonkortasun eragile izango litzatekeela zioen Macronen garaian eta hala bilatu du alternatiba Beirurengan. Ikusi behar da ordea instituzioentzat bide segururik baote den horretarako. Gaur egoera berezia biziko baita bertan Asamblea Nazionalean gobernuaren kontrol saioa, baina ministro guztiak dimisio emanda bezala hartu dituztenez, Fainzue Beiru bere izango da talde parlamentarioi galderei guztiei erantzuten diena. Ezoiko beste egoera Michel Barnierren kontrako zentsura mozioak aurrekonturik gabe utzi duela Frantses gobernua eta asambleak bart onartu zuen aho batez lege bereziaren onarpena, aurrekontuen onarpena urtarrilaren batetik aurrera, estatuaren ezinbesteko ordainketak egin ahal izateko. Behin-behineko kontu bada hurrengo asteetan espero delako 2025ko aurrekontua onartzea bideratu ahal izatea Asamblea Nazionalean eta hori izango da Beiruren lehen egiteko edo erronka nagusia. Adostasun bila, Matinonen lehen bilera erronda, Frantzia intsumitua izan ezik, gainontzekoekin bai, alderdi sozialista dirudienez gehiago entzuteko gogoz geratu dela esan du Olivier Faure alderdi sozialistako idazkari nagusia. Badirudi aukera gehien Barnierrekin akordioetarako alderdi sozialistak dituela, baina oraingoz ez dago zentsura moziorik eta akordiorik zentzu horretan ez da izango. Ultraeskuinak hitz gozoak ere Beirurentzat Barnierrekin baino baikorrago atera zen atzo Marine Le Pen bilera horretaratik. Fronte Popular berriaren baitan posizio oso ezberdinak ari gara ikustean, esaterako asambleako gehiengoari dagokionez. Fronte horren apurketa da Macron hasieratik bilatu duen eskenatokia eta entzuten ari zareten moduan badirudi kasu honetan Frantzia intsumitua bilera ronda horretatik kanpo utzita, arrakala hori bilatu nahi duela eta alderdi sozialista limurtuta zentzu horretan ari dela Biarnoarra, lehen ministro berria Asamblea Nazionalean bereak egiten. Hauxe beraz lagunok, kontatzeko genuen 11:04 minutu diren honetan. Eskerrik asko oinatza izpuru, guk aurrera jarraitu behar dugu, ze badatoz 2 maialen, eta biak elkarrizketatu behar ditugu, bakoitzak bere gaia landuko du, lasai. Parean eseri zaidan eska horrek ez daki berak daraman jertxea erantziniola beste bati barrurantz begiratzen du berak leiotik alako kotxe gorri baten maitatu zuen aspaldi kotxe gorrikoak ikusi du kalea gurutzatzen
Bihotzak salto egin dio, giratu da eskerrak bera ez dena bada beste norbaitentzat, norbait ordea, nahi gabe ukitzen diogu elkarri efemeridea. Bagoaz Donostiara, gaztea izan arren ibilbide luze xamarra du jadanik gure hurrengo gonbidatuak Maialen Solzabalberek, goazen etxekoak beti mugan eta mihiluze bezalako saioetan gidoilari lanak egin ditu, Zuzeu aldizkariko erredakzioan ere egonda, Bi Bazuek saioan erredaktore eta editore izan da, eta umoregilea ere bada. Barrixerka antzerki konpainian egin karkar egin du eta berantzako altxa komedian ere aritu da. Bueno, ni nekatzen hasi naiz. Kurrikuluma irakurtzen. Tabernan autobusetan gaude, talkarri ukitzen dio. Aritu da gainera herri ezberdinetan, hainbat elkarrizketa eskaintzen eta Polaina podcasteko esatari, zuzendari eta editorea ere izan da. Ideak gugan zauriak direlako, norberak bakarrik. Horrela entzun da esango duzute, begira, ez dakit, 50 bat urte izango ditu Maialenek, baina ez, uste dut, 30 ere ez dituela oraindik egin. Egunon Maialen, zer moduz? Kaixo, egunon ez, oraindik ez. Oraindik hor txertxe, bueno, laizter iritsiko dira, ez da, 28 dituzu okerez banago? Bai, 28, oraindik 2 urte falta dira, badirela. Bueno, pentsa, 30 iritsi arte zer egin dezakezun, beste 42 podcast, 14 bakarrizketa... 140 gidoi. 140 gidoi. Bai. Bueno, lehenengo galdera egin behar dizugu, ze bestela ez gara lasai geratuko. Alejandro Futbol Klubek itzuli dizu dirua? Ez, egia esan ez. Eta bukatu nuen, ez da WhatsAppetik idazten Alejandro Futbol Klubi, baina ez jaso diru bueltan. Bueno, entzuleak agian ez du ulertuko eta Maialenek berak bakarrizketa batean kontatzen zuen nola Alejandro F.C. bizun bat egin zion nahi gabe eta Alejandro diru hori ez zion itzuli eta begira pena bada, ze aipatu dut Maialen gaztea zara eta sortzailea zara eta gazte eta sortzaile eta euskaldun honetan dirua ez dago soberan, ez da? Bizum hori etorriko zitzegun bastante ondo egia esan, bai. Egia da mundu nahiko prekarioa dela eta asko jarraitzen degula, horre ere gustatzen degulako pasio eta bokazio horrengatik, baina egia da esan dezuna, bai. Ikusi dugu, aipatu dugu, mota askotako lanak egin dituzula, baina non kokatzen duzu zure burua? Edo non dago Maialen erosoen, aipatutako alor guzti horien artean? Nik uste dut, sortzen eta umorea den zerbait sortzen. Eta gero hori plazaratzen, noski. Bai. Eta nola umorean sentitzen zaren erosoen, horregatik aukeratu zenuen unibertsitateko ikasketa barregarriena, dela komunikazioa eta zuzenbidea. Bai. Hori izan zen, nik argeinun komunikazio mundutik zerbait egin nahi nula, eta gero, batzutu ateireketara zoazenean, eta esaten izutenean, bueno, bide bat ez egin dezakezu zuzen bidea ere, eta iruditzen zaizun munduko ideia honena momentu hortan. Holaxe, baina ez dut harreman handirik zuzen bide munduarekin egia zen. Gehiago horitzen zara sortzaile lanetan, eta hemen, arabearrez Barrixerka aipatu behar dugu, 2018tik martxan jarri duzuen proiektua. Okerez banago, nik entzuna daukat, sortu zenutela, berez, emanaldi bakar baterako? Bai. Sortu genuen, hor juntatu ginelako Donostian antzerki munduan ibiltzen ginen gazte batzuk, eta sortu genuen, formatua bera ere iruditzen zegulako oso berezia, eta guk ikusi nahiko genuken zerbait, egin genuen, eta bukatzean jendea galetu zigune aurrengoa noizen. Eta, klaro, guk ez genuen pentsatuta aurrengo bat egitea, orduan, hor ja gauza planteatu genitun, eta gaur arte.
Gaur arte hainbat emanaldi, bueno, gazteek sortuak, gazteentzat sortuak, eta aipatu duzu, bueno, sortu zenutela, ez? 2018an, agian falta somatu zenutelako, etzegoelako horrelako espaziorik gazteontzako? Bai, eta ikusten genuen, gure inguruan ere, jendeak ez zula oiturarik antzokira juteko, gu geuk ere, kontsumitzen genitun antzerkiak eta horrelakoak, baina ikusten genuen ez zegoela ezer, behintzat gure inguruan, hola gazteek sortutako ezer, pixka bultatuko zunak gazte gehiago antzokitara jutea. Eta orduan, sortu genuen produktu bat ikusi nahiko genukena, praktikamente. Bai. Eta gero, publikoak erantzun du. Ze gustatu zaio, eta soldautak egiten dituzue orain. Bai, jota, superpolita da ikustea bideo horretan, pasean betitzen familia eta kuadrilla. Gero jasi ginen pixkanaka, publikoan ikusten ezagutzen ez genuen jendea. Eta nik uste ibilbide hori ikustea eta hori denek batera bizitza, oso guai egon dela, bai. Oso ideia ederra, iruditzen zait, egitea zuk ikusi nahiko zenuken zerbait. Ze hor benetan hor badago egia eta hor badago konexioa gaiarekin eta hor benetan eskaini dezakezu zure honena. Berdina pentsatu nuen, joan nintzen duela urte batzuk jada, Formol laborategiak egindako album ikuskizuna. Bai. Ikustera baita gazteentzat sortua eta orduan ere sentitu nuen, bete zen, gazterzena ikusteko album, eta sentitu nuen, hau gazteontzako egina dago, baina gazteek egin dute, ze hemen badago umorea eta badaude txiste batzuk ezin direla bestela egin. Hori da, eta ni eren egon gaztezenan justo hor, eta oso 80ko hamarkadako generazioarentzako egindako zerbait zen. Eta ni ustez hori guai dago zen, konektate zupillo bat, eta gero ere iruditzen zaituzten bestekoa, egitea zuk ikuseneko zenuke zerbait zeola, ez zu bestela subskinisten produktu hortan, gero ja nekez disfrutatuko dezu hori plazaratzen. Orduan importantea iruditzen zait hori ere. Okerra ez dago, plazaratu duzuen azkeneko emanaldia Nahastumburi izan da, ez? Hor badaude bizilagun batzuk eta froga gehiago behar izanez gero, Nahastumburira joateko gonbita luzatzen dute, eta han bertan edo guztia argituta edo erabat nahastuta irtengo den pertsona. Nola sentitzen zara zu, Maialen, erabat dena argi daukazu edo zeharo nahastuta zaude? Begira, emanaldi honekin, bai nahi izan dugu eman, ezakit, pausotxo bat aurrerago, eta den dugu pixkat gauza esperimentalagoa. Eta orduan bai pasatzaigu, hasieran genula zalantza ulertuko zen, ezen ulertuko, gauza asko daude oso harrapatuko dunak eta keitxo. Baina emanaldia holtzaratu genunetik, baigoak moldaketatxoak egiten, eta horrek egiten du ere, guk ikustea argiago dena. Zegia da zieran, guk geuk ez genula argi ikusten ere, ulertuko da, ez da ulertuko, baina, gero publikoaren feedbackarekin eta hola, lasaiten zea, zendak esatik ulertu eta zieratik, ezakitze, bakitze, orduan, polita da. Eta lan hau uzartzen duzu, beste hainbat lanekin, zenik aipatu dut, gidoilari gisa ere aritu zarela, Miluzen ere, bai? Bai. Ikusten zenuen Miluze aurreko etapan? Kikek eta Iaskik aurkezten zutenean? Bai, eta umetan ere kastina ginun, zuteko lehiatzera. Ez dinuten hartu, baina bueno. Hauxe da orduan zure mendekua, orain barrutik ari zara lanean. Hori da, esan daiteke, bai. Bueno, eta kontatu mesez gure entzulei, zer den Miluzeko gidoilari izatea? Zer den zaiena ze? Hemen denok ikusten dugu Miluze, baina nolakoa da barruko lana? Atko gera, giro oso polita dugu, proba desberdinak daude, ordu bakoitzak proba desberdinak egite ditu, aldatzen goaz ere, gure artean, eta pixkat, zaude pixkat ezinbestean aktualitatea jarraitzen, baina ere pentsatzen gauza originalak, formula berriak, klaro, ja urte asko dira,
gauza asko egin dira, eta beti nahi ez du zerbait berria sortu, ez? Orduan, bueno, polita da, erronka da ere, baina oso polita da. Eta nondik etortzen zaizkizu gidoietarako ideiak? Oso galdera ona. Hasieran goratzen naiz pizkatzela obsesio batez, autobusean egon, ikusi ezakit zer lehiotik, eta, begira, hau proba baterako, edo kuadriarekin egon, egin ezakit zer iburu, eta, hau beste proba baterako. Baina, bueno, ja ikasi dugu pizkat lasaiago hartzen, asuntoa. Kuadriakoek laguntzen dizute edo ja nazkatuta daude dena delako zuretzat inspirazioa? Ez, bai, laguntzen digute, bai, eta askotan, baina hori guztirako, barrexerkako esketxe bate edo ere egin izan da potioan ateratako konbertsazio batetik, edo monologorako txisteren bate edo ere atera da, ez dakit kuadriako afari batetik, bai. Bakarrizketak aipatu berri ditezu, ez dakit esaten modan dauden orain, ala aspalditik datorren gai batet, baina egia da, geroz eta antzoki gehiagotan ikusten ditugula, edo, aurrekoan deban, emanaldia edukitzen dituzten, Antxon Telleria bira egiten ari da bere ikuskizunarekin, Barrexirkan ere abendu hasieran eskaini zenuten azkeneko emanaldi hau, umorea osasuntsu dago Euskal Herrian? Bai, guztiz, eta nik uste beti egon dela, beti esaten da euskaldunak eta umorea, eta ez nago ados. Eta betianik ez zigera iguazen mankekin, ja txikitatik kontsumitzen genuen umorea, o Martin Telesaia edola, egin dira pilo bat antzerkita hola, Itziber Garmendia, Jon Plaza hola, eta egin dituzten bila kontu ere humorezkoak. Behar izabal ere hortxe egon da beti humorezko bakarrizketak eta barre egiten. Orduan nik uste, orain badagola eta egia esan nioz opozinago, pues, plaza gehiago ematen direlako agian, eta sortu delako ohitura bat asko gustatzen zaidana, eta ikusten dela, jendeak ere kontsumitzeko gogoa duna. Orduan, hori ikusten da ere Barrexerkan esaterako. Eta hori iruditzen zait oso guai dagoela. Agia esan. Galdera hau gustatuko litzaidake ez egitea, edo behar hau ez sentitzea, baina bai jakin nahiko nukela, tamalez hau delako gure gizartea, sentitzen duzu emakume izan da gizonek baino esfortzu handiagoa egin behar duzula publikoa irabazteko? Bai, guztiz. Azteko, plaza batera igotzean, ja, dauzkazu oztopo asko zaio, izan daitezkela aurre iritziak, izan daitezkela ere, pues, izan da beti gizonen plaza bat, eta hori deno dakigu, eta ardun ja egoten zera ere, pues, beste autoexigentzia batekin arean. Eta mundu guztia egotzen dela super inseguro eta bere deskonfiantzarekin taula, baina iruditzen zait emakumeok, ez dakit nola esan, baina batutan demostratu behar degula gehiago bezala. Eta ikusi besterik ez dago, dauden gizonezko pilo bat beraien emanaldiarekin, nazioarte mailan, esparru internazionalean taula, eta igual asko, pues ez dira oso onak, baina gero daude emakume superronak, eta agian dute bakarrik bik horrelako emanaldi bat. Hori guztia islatzen da ere toki guztietan, bai. Beste esparru guztietan bezala, ez? Beste industrietan bezala, izan daiteke musikan, antzerki gintzan, umore giletzan, eta baita enpresa munduan ere. Hori horrela da. Esan behar da ere, nik uste animatu bat naiz ere, izan dela aurretik beste emakume asko egin dutelako bideo hori, ez? Ana Goitiak Mirarik, lehen esan derpea Egizabalek, Itziber Garmendiak, horiek guzti ezker ere animatu naiz ni igotzera. Orduan, pizkanaka, nik uste dut beren artean hola pizkatzaretzen eta gabezen eta elkar zaintzen bagoatzela. Soka luze baten kate begiak edo zaretela. Sortua zegoen soka hori, martxan zegoen, baina zuek ere heldu diozue. Galdetu nahi nizun, Maialen, ea zuk ze umoregile Euskaldun komendatuko zeniguken? Wow, bakarra, zindez bakarra. Zindezu bakarra esan? Ados. Ez. Egia da, juntatzen ganean askotan monologoak egiten daula, gauza batzuk polita dena da, bakoitza dula bere estiloa, bere gaiak, bere ironia, absurdeza edo bere pausak, eta horrek orduan egiten du, emanaldi oso batean imaginatu 5 umore gilen aztean,
izate dena superdinamikoa, da superdesberdina bakoitzak nola egiten duen. Orduan, esango nizuke, bukatzen zaitu honen hau, orduan ez bukatuko. Oso erantzun politikoki zuzena, Maialen? Oso ondo. Ez, txikitatik izan ez, Aitziber Armendiaren oso fana, adibidez. Bai. Aitziber zoragarria da, bendik ere besarka bat bidaltzen diogu, hemen ona etorri izan da, bigarren kafe hartzera gurekin, beraz, aspaldian ez gara berarekin egon, baina besarka bat bidaltzen diogu. Maialen Sortzabal bere, eskerrik asko tartetxo hartzatik gurekin egoteko, eta animo dauzkazun 1000 kontuekin. Bai, zuei, gustora gonaiz. Deskantzatzeko tarterik hartzen duzu noiz bait? Bai. Vale, ados, vale. Noizenka bai, lasai. Vale, lasaiago geratzen gara. Urtean behin. Eskerrik asko, Maialen. Bai, zuei. Urrenera arte. Agur. Beti epaiketaren menpe Seinalen aparez pare Ezin esan horretan agamen Lora sartu zerura irten Seguro nago nagero ez Iozka bate dio baiet Batu gara biktima estein Historia ez da Zigor, klasikoak prest? Bai, goiko apalean jarri ditut. Aimar, eta nobedadeak? Nobedade honenak, aukeratuta. Peio, nola doa zurea? Zine eszena honenak aukeratuta, disekziorako prest. Nekan eta Itziar, telesaiak zer? Thrillerrak eta dramak fondoan. Zientzia fikzioa, komedia eta animazioa ezkerretara. Hala, prest gaude. Igo Pertsiana, Naiz Irratiko bideokluba irekitzera goaz. Maite, bideoklubetan beti egoten da pornoa. Pornoa? Naiz Irratiko bideokluba, ostegunetan, arratsaldeko 6etan. Naiz Irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen badu. Eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartu da. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Diva is a female version of a hustler, of a hustler, of a hustler. Diva is a female version of a hustler, of a hustler, of a hustler. Stop the train. Eta Beyoncéren ahotsak lagunduta, gure dibetako bat gonbidatu dugu gurera, egunon, Maialen Teiabide. Egunon. Zetzara diba sentitzen, ez da zu ikusten gaur fokoak, kamarak, denak zuri begira daudela? Bai, eta nire aurpegia zein izan den jakin da, uste ni ez naizela diba bat, inondik inora. Bueno. Baina, bueno, ez da zer pasatzen. Bueno. Bale, haien ez zara diba sentitzen, baina dibak izango ditugu izpide.
noski, iritsi da eguna, zain zaundeten, ni ere bai, gogo handia dakautontako egia esan, eta hitz egin dezagun behingoz, jende masak eta milioika pertsona mugitzen dituzten emakume boteretsu hauetaz. Eta gaur naiz eta ezagun musikaz hitz egingo, bai hitz egingo dugu, musikaren industrian zati garrantzitsuenetako bat, eta ez dela diba hauek, ze benetan esate izuet, mugitzen dituzten jende eta milioika euro, dolar, yen eta rupia indio guztiak, ez dela normala, orduan, pues bueno. A ber, kategoria ezberdinak egin ditut, diba, sailkatzeko diba guzti hauek, eta pues, egia esan pila bat ekarri dut, osik gaur, temazoak soilik. Ni ja pospozik nago Beyoncérekin abiatu dugu. Claro, es que a ver, dago abesti bat diba ditzen dena, pero es que vamos a ver. Since 15 and my stilettos been strutting in this game. What's your age was the question they asked when I hit the stage. I'm a diva, best believer, you see her, she getting paid. She ain't calling him the greeter, don't need him, her best man. This is a stick up, I need them bags, all that money. I'm a stick up, let me see the mask with that money. All my ladies get it up, I see you, I do the same. Take it to another level, no passengers on my plane. I'm a diva. Morning rain. I used to feel so uninspired. Eta diba batetik beste diba batera. Bueno, itzingo dugu gero hortaz, diba den edo ez. Ados. Zer da orduan diba bat? Zer da diba bat hori da? Hitz italiera da, esan nahi duena, jainkosa. Gaztelerazkoa, diba, divina, jainkosa, ez hortik dijoa. Baita ere esan behar da, diboak ere badaudela, baina bueno, gaur ez da gure topika hori, hasi que dibak, gaur dibak eta jazta. Baita ere, deitze zaio prima donna, lehenengo emakumea horrelako zerbait, ez prima donna. Eta ahots zabal eta boteretsuak dituzten emakumeak izaten dira, izakera indartsua dutenak eta normalean estenatokitik kanpo ere nortasun hori nabaritzen dena, ez soilik estenatoki gainean. Eta baita ere esaten da edo estereotipoak dio, eta bueno, agian estereotipoa asko bezala, pues agian egia da baita ere, ba, exigentzia handiak izango dituen artista dela asumitzen da, ez? Pues ez da, nik gogoratzen dutela, oin dela urte askotako, ez da, telebistan entzunun da, atentzioa dituziten bereziki, Jennifer Lopezek uste dut Madrilen eman bertzuela kontzertu bat, eta eskatuzun, ez da, ze hotelerako, 150 ariko iztaretan bakarrik egingo zuela, horrelako zerbait. 150 arikoa ez da ezer maialen, 300eko arikoak dira honak. Pues hori, ez dakit, gogoratzen nahi zolako zerbaitetaz, eta gatu nintzen, baina benetan egin garrantzitsua da. Baina hori, ez da, akaso, esaten dena, opariaren paperaren parte? Bai, horreitik, estenatokitik kanpo ere mantentzen den pertsonaia da diba hori, ez? Baina, bueno, bizitza pribatua baitare modu egozentrikoan bizi dute, eta horregaitik sentitzen dira igual eskubideekin. Bueno, Jennifer Lopez aipatu dugu, Jennifer Lopez sentitzen da eskubidearekin 300 ariko izarak eskatzeko, edo euskaloze urbotila espezifiko hori ere askotan izaten dela. Eta baitare esan behar da, gaur egunean popera zentratzen ditugu dibak, baina dibak operakoak dira. Ez di hain, originalki, esan nahi, ez di hain beste popekoak, baizik eta operako. Kuriosamente, gaur egunean operako soprano, mezzosoprano eta abeslari izugarri erraldoi hauek, ja oso pertsona normala dira, eta egiten dutena da kriston soineko ederra jantzi abesteko, eta jazta. Ja, euren diboseo hori, ja estenatokian bakarrik geratzen da, eta hortik kanpo ez dago beste zer. Ordea, diba hauek,
bai dia orain gehiago popekoak. Ez dakit hitz egingo dugu, baina hemen badago generoak eta matxismoak badu bere lekua diba kontzeptuan. Ze Jennifer Lopezi diba deitu izan zaio oso hasieratik eta agian egia izango da eskatzen egiten dituen eskaerak izugarriak direla kontzertu bate ematerakoan, baina diba pixka bat kontzeptu iraingarri bezala erabili izan da, oda gehiegikeriak egiten ditu abeslari honek, emakumezko abeslari honek, eta gero horrelakoak entzun ditugunean gizonetatik, rock izarretatik, agian eskatzen dutela, agian rock izar batek ez du eskatzen 300 hariko maindira baina igual gela izorratzen dizu. Edo agian eskatzen du edukitzea kokaina poltsa bat eta prostituzioan jarduten duen prostituzioaren biktima den emakume bat bere logelan edukitzea kontzertu baten osterako. Eta hori egitzaie dibo deitzen. Ez etzaie dibo deitzen hori da. Baita ere agian entzuni merdu gau erkatu. Deskonzentra duten naiz abesti baekin. Larogeiko amarrita bat. Gauza bat, igual, etorri naizela Flop Kultura podcastan zuten Spotifyen, esan behar da, nire gaurko saioa da For the Gays and the Girls. For the Gays and the Girls? Osea, vamos, zarantzari gabe. Baina berdin dit. Azken hamarkadako eduki honena For the Gays and the Girls sortu da, así que... Bai, ze kriterio zona dakago. Ez dago besterik. Bueno, a ver. Esai guzu? Nere planteamendu bat inet. Zuen iritziz diba bat jaio egiten da edo sortu egiten da? Nere iritziz diba bat sortzen du industriak. Baina industria saiatu daiteke norbait diba bilakatzen. Eta ez lortu. Ze diba izateko energia berezi bat Euneko 1-2. Bai, ez da? Bai. Ez dakit den karisma, ez dakit den lotxagabekeri puntu bat, ez dakit zehazki zer den, baina badu pixka bat sortzetik eta pixka bat marketing aldetik, baina berezko zerbait izan behar dezuzuk diba bihurtualizateko. Nik adibidez, zuei etzaizue pasa eukitzea inguruan dibak diren pertsonak, baina ez diala estenatoki batean egoten inoiz. Zalantzare gabe. Orduan, nire iritzi pertsonalean, badia pertsona batzuk segurtasun eta determinazio mugagabea dituztenak. Osea, argi daukate, arrakasta ukitzeko jaio diala, eta ingo dutela edozer hori lortzeko. Eta industrian sartzen dianean, da behaien visualizazioan konfirmazioa eta oain bertan, osea, industriak ematen dizkio medioak hori gauzatzeko. Baina zuk esan dezun hori askotan igual industria tematu daiteke izar bat edo artista bat diba bilakatzen eta ez lortu, ze pertsona horrek ez dauka aura hori bere inguruan atentzioa bereganatzen duena eta botere hori erabiltzen duena, baina eske nik benetan esate dizuet, osea, nik uste dibak jaio egiten diala eta gero batzuk materializatzen dira produktu kontsumigarri bezala, ez dakit hitz hori existitzen den. Baina, nik uste hortik doala, osea, nire iritziz bai jaio egiten dira. Osea, badaukate hori determinazio bat eta visualizazio bat, igual, lehenengo urteetan gainontzeko entzat pixkat izan daitekena de lulu, baina, errepente ikusten duzu pertsona hori arrakasta ukitzu eta esatezu, kauen dios, lortu du. Bai, behar dalde batetik uste dut determinazio hori eta bestetik berezko doai batzuk ere, bai, izan behar dituzu. Gertatu liteke berezko doaiak izatea, baina determinaziorik ez baduzu, esan duzunak, geratzen dira zure inguruko diba horiek, ez direnak industria horretan sartu eta ez dutenak. Baina eske diba bat determinaziorik gabez da, diba bat, nik uste. Hori da, esan doaiak izan ditzazketena, baina falta zaiena akaso determinazio hori. Eta determinazio izan eta doirik gabe. Bai, bueno, eske badaude talenturik gabeko dibak. Baite. Epa, badaude talenturik gabeko dibak. Hombre, baietz eta nik horra puntauta azkatiru, baina nire iritziz badaude talenturik gabeko dibak. Pentsatzen dutenak igual, euren visualizazio hori dela mundu artistikoan edo ikusentzumenezkoa edo lo que sea, pentsatzen dute hori dela, baina eske igual euren talentua ez da ikusentzunezkoa baizik eta josten, ez dakit, edo beste zerbaitetan. Osea, nik entzun dut
nere ikasle garaitan, nere ikaskide bat, esaten, ni naiz mokatriz. Eta esatezu, zuza nahi dezuna. Nahi dezuna, bai. Zuk esaten malmezu, zara mokatriz, pues vale, baina mesedez afina orain. Osea, hori, talentua dauka pertsona honek, bai. Visualizazioa dauka lana baino gehiago, baita ere. Orduan, pues bueno, diba bat da, baina lur pixkat berdu. Ni sentitzen naiz pixka bat talenturik gabeko diba, Hau da, nik abeslari izateko moduko ahotsa edukiko banu. Nitzak hemen egongo. Ez, nitzak hemen egongo. Egongo nitzake. Oetik esnatu berri, presari gabe. 300 izarekin. 300 izara egipziarrekin. Lentejuelaz jositako pijama batekin. Buah, ze zara taloiteko hori, ¿qué dices? Bakarrik egingo nuke. Zarata. Lentejuelaz pijama eta tapoia jarrita. Eta begiak tapatzeko. Hori, pijama kenduta, eta baino ontzi erraldoi batean, Kleopatra lez. Asto esnerekin bainatu. Asto esnerekin bainatuz. Eta gian entzungo nuke bigarren kafea eta esango nuke hauek. Pobre gixaxo horiek, horrari dira, Irrati saio bat egiten, Eta ni hemen mundu mailako izar baten antzera. Pobre eta gixaxo gintzade bago juri sentitzen dut. Horretik, diba nahizelako baino talentu. Baina, hau da nada, ahotsa ez daukalako, Zeukiko balu, zalantzari gabe. Hombre, baina zalantza izpiri gabe. Zenda, detaile txiki hori, biologiak agian, pues... Begira, agian biologiak ondo aukeratu du humiltasunean oreka bat topatzeko. Neska honi ez diogu emango segulako ahotsa. Ja behartuena. Bestela ez genuke jasango. Hori ere izan zitekeen, bai. Orduan, badaude dibak talenturik gabeak, badaude, eta asko dago, talentu dun emakume asko, ez direnak dibak. Hori da, bai. Eta baita eskerrak, danetik egon berda. Hori da, denetik egon berda. Baina bai ni ados nago esaten zenuerekin aura berezi bat edo energia berezi bat behar dela. Bai, estenatoki gainean daudenean begiak pum, horra. Nik uste euki behar dute faktore hori, bestela eskez dia dibak, besterik gabe. Baina baditugu mota askotako dibak. Hori da, bai. Eta marikontxiek oso ondo erakutsi digute azkeneko, pues ez dakit, 20 urteetan zer, esikin bezez, jarri zezu abesti hau, esana etena aurkezteko. Category is stars, statements, and legends. What category are you walking in? Femme Queen Realness. Femme Queen Realness is in the house. So I've snatched before. Any other categories you're coming for? Butch Queen Realness. Butch Queen Realness. Well, honey, you might have that one in the bag. Tens across the board. Hold that pose for me. DJ, start the music. Bueno, ez dakienarentzat RuPaul mesedez. Bai. Ez pixka bat. Bai, RuPaul mundu mailako travesti ezagunena. Eta beratxena, izango da, baina bai referente bat mundu honetan, zalantzari gabe. Pues bueno. Eta hon RuPaulek dien bezala, category is... Vintage Diva. Vintage Diva. 70ko hamarkadako 3 diva. 70 hor pixka moituko gea. Patti LaBelle. Zalantzari gabe. Aipatu nitzuen aurreko denboraldian, Patti LaBelle. Diana Ross. Disco diva, dana, esan berda. Por supuesto, Diana Ross. Queen Diana. Zuk ikusi duzu Diana Rossen body morea lentejuelakin? Bai. Hori da museoko obra bat, baina, bueno. I'm Coming Out, ez dut temazoa. Noizbait pentsatu eta besti hau analizatzea introa. Zein egiten du melodia? Bateriak aka melodia! Bateria jolen momentua, Julen. Bai. Kizton temazoa, I'm Coming Out. Historian bat eta bakarra. Segulako temazoa dago. Eta hemen, baita ere, Cher. Bai. Hor, gidoian jarret, do you leave me love after love? Komentatu berdet gauza bat, Deban irailan, etorri zian Divinako Ebe Media eta Albina Stardust, naizela oso fan. Bai. Eta neramakin jo nintzen bingora, intzuten bingora. Wow. Zesan un, zeikin jongo naiz neramakin, obvio. Diba. Total. Jarri zuten, do you believe in love? Jarri zuten Cherren abestia. Ta nerama hasi zan,
ezakit, de repente gaztetu zan 30 urte, eta zidan dana ematen, da nien plan, bueno, pues nera baldin mago nire, bai. Venga. Eta Divina Komediak egin zigun horrela, osea, en plan, oso ondo, zeate hemen bakarrak ulertu dezutenan ze gertatu behar den, eta zer egin behar den, osea, izate zuen publiko papela ondo betetzen. Ze beste danak zeuden katxiarekin, eta zaki zer, da, eta no estaban a lo que estaban. Osea, eskazu bi drag queen hor jolastu jokura. Zure divinometroa Osea, bere igoin une berda, gorenean zegoen. igoin berda, bai, jazta. Bueno, en fin, entzun dezagun pizkatu. I want the world to know. I got to let it show. I'm coming out. I want the world to know. I got to let it show. Vale, orduan hauek dira vintage divak, 70 eta 80ko hamarkadakoak. Gehiago daude, noski, baina bueno, hauek dira irola ikonikoak dianak. Ze gainera hori diva bat ikonikoa bilakatu behar da, bestela ez da diva bat. Vocal diva. 80ko hamarkadak. Baita ere deitzen zaiona aka The Vocal Trinity. Eta hemen, benetan goiuri jarri nahi ez duna bestia, ze, en fin, Celine Dion, Whitney motherfucking Houston, dana esan berda, eta Mariah Carey. The Queen of the Divas. The Divest. The Divest. The Divest, bai. I would only be in your way, so I'll go, but I know I'll think of you every step of the way. Oi ipurdia, oi ipurdia. Bai. Hiru abeslari hauek daukatena mankomunean da ez dutela inor eta ezer behar dizdiratzeko. Osea, jartzen dira eszenatoki gainean, foko bat, musikariak horratzean ilunpetan, zertarako foko bat. Osea, atentzia ez dago teklistan edo ez. Atentzia da Whitney Houston, da Celine Dion, da Mariah Carey. Eta jazta, osea, hirurak prodigio vokalak, teknika super onarekin, eta oso ahotzantzekoak, osea, timbre ezberdinak, desberdin du ditzazkegu hiru ahotsak, baina hirurak sopranoak, kriston rangoa daukatenak, eta beltin teknika menperatzen dutenak, o menperatu zutenak, perfekziora. Eta nahiz eta orain, Mariah Carey, bere delfin ultrasoinu hoiek jaetzeizkion leheno bezala ateatzen, osea, sobreagudo hoiek, pues, baleekin komunikatzeko balio dizkiotenak, ja ez dago igual 100%, baina bueno, Mariah Carey beti izango da Mariah Carey, eta Celine Dionek aurtengo joku olimpikoetan, pues, oparitu digun zeakin, pues, ez dakit nola ditu horri, pues, show horrekin, pues, bueno, pues, daude oraindik martxan. Pena bat, baita ere esan dezakegu tragic diva Whitney Houstonen bizitza. Dana esan berda. Ze izango litzateke Whitney Houston gaur egun, pues, drogak ez balira bidetik pasa, ez? Baina, bueno. Izan zaitezke diva bizitzak gora beratxua izan gabe. Ze niri burura... drama pixkat edo ezerrez. Burura etorri zait, 80ko hamarkadaz ari garela, eta bokal diva hauetaz Toni Braxton, baita, hemen agian ez da hain ezagunak gero jarriko dizute abesti bat eta ziur ezagutzen duzula, baina Toni Braxton sekulako diva da, eta Tonik ere sekulako bizitzak gora beratxua izan du, izan zen mundu mailako izar erraldoi bat, gero diruri gabe geratu zen, industriak berak, bueno, trampa batzuk egin zizkiolako, berriro berreskuratu zen, gero gaixotasun bat, zait Whitney berak ere horrelako arazoak izan zituen, eta iruditzen zait diva izateko ere... Bai, drama pixka bat, drama pixkat ez, osea, drama razioak egon berdiala. 5 urtetik behin, desgraziren bat. Ze bestela, pues, gainera baita ere horrek mito araikitzen du. Batez ere, resurrekzioa datorren bakoitzean mitoa eraikitzen du. Baina, bueno, ostras, aldet gauza, biskor-biskoroak kontatu. Atzo, 4 urteko umiekin klasia aukinun. Eta eginan dantzatzen. Eta etorri zitzaiten 4 urteko neskatxo bat esateit. Jesus, berpizteko lehenengo hilin, berda, ez? Eta gero juntzan dantzan jarraitazen da izugarri graziosoa iritu zitzai. Eukizuen horrelako revelazio momentua. Bai, konturatu intzan, jabetu intzan. Baina, bueno, sin más, gabonetako kontuak. En fin, aurra jarraituko. Bai. The Y2K diva. Hemen aldaketa hundiba dator, ze oso abeslari onak dia, baina hipersexualizazio izugarria dago.
Ze diba, orain, 80 diba hauek, daude estenatoki gainean besterik gabe. Besterik gabe daude abesten, eta showa ematen da, jazta. Baina, derrepente, 2001-etik 2002-tik aurrera, ja bestea ez da nahikoa. Imerdezu performance osoa, dantzatzen, arropa provokatiboak, postura provokatiboak, letra provokatiboak, eta bideo hipersexualizatuak baita ere, aldaketa bortitza datormen, eta TCA pila bat. Ze jartzen da modan, ja 80ko markadatik, argal egotearen, heroin chic hau guztia, eta orduan, Y2Kko abestiak oso guaiak dira, baina nik uste badaukatela horrelako gaztigozo bat, ze pixkat trauma asko ekartzen dizkigute umetan edo nerabetan ikusi ditugun neskoi batez ere. Baina, bueno. Girls gonna shake the room. DJ spinning, show your head. Let's get dirty. That's my jam. Nik aitortu behar dut diba hauekin hasi naizela. Claro, nire bai, horretik. Eta Kristina Aguilera entzonten nuela etengabe. Ume moko bat nintzenean eta orduan kuleroak pijamaren gainetik jartzen dituen. Eta ze Kristina Aguilerak eramaten ziten horrelako galtza bakeroak ziren, baino ipurdia irikita eta tanga gainetik edo horrelakoak erabiltzen ziten. Maialenek esan duen bezala, ja ahotsa etzelako nahikoa eta performance bat erakutsi bertzalako eta gainera oso hipersexualizatua. Eta bueno, analisi feminista hori egin aurretik, 6 urte nituenean jartzen dituen kuleroak pijamaren gainetik eta dantza egiten nuen. Kristina Aguilera entzute. Gero... Eta Kristina Aguilera da adibidetako bat, baina gehiago daude. Beyoncé, por supuesto. Crazy in Love 2004, milenioko abesti onena oraingoz, a ber ze pasatzen den. Eta jarri dut Rihanna, baina Rihannarekin nola asterisko batzuk. Ze ez da Jesu Kristoren ahotsa bestekin konparatuz, ez dauka Beyoncék eta Kristina Aguilerak daukaten ahots erraldoi hori eta boterotxo hori, baina ezin da ukatu ikonikoa dela. Eta marka pertsonala daukala, eta Umbrella ez dugula superatuko inoiz. Aterki bati indako abesti onena da. Jazta, hola da. Eta pertsonai bezala, edo diba bezala, oso ona. Ez du atera disko bat azkeneko hamarkadan? Bueno, barkatuko diogu. Baina bai, eta jende asko agian, edo, entzuten duenak, ausentzia handi badago eta propos dago ausentzia hori 2000ko urtetan, baina berdin dit, gero esplikatuko dut zergatik. Vale, oso ondo. Aurrera jarraituko dugu. Aurrera, beste kategoria bat. Eta gainera hemen bakarrik dagoena Eccentric Diva. Lady Gaga, evidentemente. Lady Gaga bezalako artistarik egon da? Ze zentzutan? Rara, zoro puntu batekin, personalidad multiple. Oso berezia da Lady Gaga, oso berezia da Lady Gagaren bilakaera, zeguk Lady Gaga ezagutu genuen aragiz egindako soineko bat jasoen zuenean, ezagutzen genuen hilarekin egindako horrelako laxoak eta erabiltzen zituenean. Azaldu zanean arrautz baten sari batzutan. Horrela ezagutu genuen, baina gero bilakaera bat izan du Lady Gagak eta atzeraka bezala, ez? Hollywood zarreko artista bezala beltz ez jantzita. Oida, eta oso soil eta soineko beltz bat eta egian eskularrotxuriak eta jaz abesten Toni Bennetekin. Hori da, bai. Baina hasiera, Poker Face, hasiera hori, Big Grandanesekin bideoklipean, dantzatzeko modua, ahots timbrea, mezzosopranoarena asko zer ilunagoa, oso abeslari ona da, Lady Gaga, oso ona. Igual ez dauzka beste abeslari batzuek dituzten agudoak, baina grave oso potenteak ditu, oso versatila da, eta nik esesnet burutik atera, 2011ko VMA sarietan, Lady Gaga gizonez jantzita, monologo bat egiten du, eta gero pianon esertzen da, eta abesten hasten da, como si nada, zigarro batekin, da zakizu. Artista hau, eta dago Britney Spears horrela. Begira, bai. Ez duela ezer ulertzen emakume horrek, baina bai, da eccentric diva, eske jazta. Nik disfrutatu nuen lehenengo makrokontzertua izan zen, 2009an Bartzelonara joan nintzen, Palau San Jordira Lady Gaga ikustera umemoko bat nintzen, 2009an, oso gaizte, baina bueno, nire anaia Bartzelonan bizi zen, eta gelakide bat eta biok, ara joan ginen, eta
etzen nire abeslari gustokoena. Eta uste dut junitzela kontzertora pixka bat baita, plan, ulertzeagatik, zergatik zen hain ospetsua Lady Gaga. Eta kontzertuaren bukaeran, pianoa jotzen hasi zenean, bera bakarrik, eta eszenatokian ez zegoen beste inor. Eta atera zen mutil bat, eta, prestatuta zegoen, baina pianoari su eman zion. Eta pianoa sutan zegoen bitartean Lady Gagak jotzen jarraitu zuen. Wow. Iconic. Orduan ulertu nuen, beste guztia ere bazela Lady Gaga, hau da, mozorroak bazirela Lady Gaga, baina mozorro guztiak enduta ere, Lady Gaga bazela musikari ona. Bai, eske oso musikari ona. Eta oso artistikoa. Da, oso bestekin konparatuta nire iritziz da artistikoagoa. Eta Alejandroren bideoklipa adibidez oso adibide ona iruditzen zait. Hau, ilustratzen duena edo aplaus, etzunten nahi gana bestia baita ere. Jarraitzen dugu, Disney Diva. Por supuesto, Disney Factoriak eman ditu bere divak, eta okurritzen zaizkit bi, Ariana Grande orain dago, la Wicked asuntoarekin, boltak ematen da txapa sartzen, eta Miley Cyrus, aurrekorteko Grammy, edo aurtengo? Aurrekorteko edo aurtengo? Azken Grammyetako irabazlea, behingoz, merezita, jope. Hannah Montana izan da, neska, begi izan The Girls, berriro ere, gure erreferentetako bat, Disney Channel, Phineas y Ferb, bai, por cierto, Phineas y Ferb, kriston temazoak dazka, Hori beste baterako, Hori beste baterako, baina, bueno. Miley Cyrusen ahotsa ez da asko entzuten, iluna, basua, altoarena, oso rockeroa, dana esan berda, indarra asko dauka, eta oso teknika ona dauka. Eta ez da gehiagitze egiten, makumentaz. Wrecking Ball momentu raro bat izan zen, baina nik uste izan zela Hannah Montana atzean ustearen behar hori, eta Party in the USA, eta abesti horiek izatezu igual. Aiba, bueno. Berak onartzen du urte batzutan galduta. Fase bat, hori da, fase bat izan. Eta fase bat ibilizela, eta orain beste fase bat. Baina oraingo Miley Cyrus, ostras, bai, artista bat burutik oinetarainokoa, eta aintzat hartzekoa. Zat divas. Zat divas ere badauzkagu. Hombre, Amy Winehouse. Zalantzari gabe. Zalantzari gabe. Tristura transmititzen duten artista hauek. Diva izugarriak dianak. Eta, kasu enten izan zianak. Hori da. Eta, nik Whitney Houston bai azkeneko eta urteetan ere hemen sartu nahiko nuke. Zeba bai, zat diva. Sadness, bai. Bai. Eta Lana Del Rey. Ez da igual munduka hotxonena, baina bere ez dakit, artean tristura konstante bat dago. Eta berak pertsona bezala tristura hori oso ondo transmititzen du. Eta aldarrikatzen du. Bizkat anarik ere aldarrikatzen duen bezala tristura, eta Lana Del Rey ere uzet, badauzka besti batzuk, udarako tristura, edo horrela izena dutenak, berak aldarrikatzen du, triste egotearen kontzeptu. Eta Lana Del Rey ez da nere artista guztokone inundik inora, baina onartu behar dut, entzuten detenean, adinagola. Da, ez dakidan transmititzen dunagatik, edo baina harrapatu iten hau, hau txorrek. Lana Del Rey iruditzen zait pixka bat sortutako diba, produzitutako diba. Eta nik ez diot hainbeste ikusten berezko... Eta oso nostalgikoa da. Alderdi hori, baina pixka bat bai horrela oso industriak saldu nahi duen diba bat bezala. Izan daiteke bai. Love is a losing hand, more than I could stand. Izan asko aipatu ditugu, baina izan asko atzean geratu dira. Honorable mentions, menciones honorables. Jessie J. Bai. Igual, aipatutako ahotz honena. Eta ez duna ez diola inork kasurik egin. Jessie J. Jennifer Hudson. Dala gure garaiko Aretha Franklin. Hori da. Zalantzari gabe, baina Adele, retired diva. Retiratu zaigula. Niretzat Adele da benetan... diba goitiberakoa, pixka bat diba Trinity horren antzeko. Adelek ere Adelek ez ditu akrobaziak egiten eszenatokian. Adelek ez ditu jartzen kuleroa galtzen gainetik. Adelek jartzen du belusezko soineko beltz bat, eta listo. Hori da. Eta gainera oso humoretsua da. Oso sarkastikoa, hori oso ondo dago. Sia,
Mysterious Diva. Eta gigula nor den. Kriston, bueno, igual orain gehiago, baina bere hasieran, ematezula Cruella de Vil, Bai, ere hile ordearekin begiak tapatuta, eta zienekien. Eta kriston ahotz polita baita ere. Hemen ausentzia handiak egon dira, ez ditut aipatu Madonna, ez ditut aipatu Britney Spears, eta J-Lo hasieran aipatu dugu, baina izaren asuntoagatik. Nere iritziz dibak dira, baina dira untalented divas. Ez dute ondo abesten, jazta, esan dut, punto, jazta. Ez dute ondo abesten, jazta. Ose, berdin dit, ez dute ondo abesten, punto. Osea, ikonikoa dira, bai. J-Lo lapur bada, bai. Ze bere diskoa etzun berak abestu, lehenengoa. Bai. Etzun berak abestu, jazta. Britney Spears da Disneyko produktu bat, industriak matxakatu duna eta paparazziek suntxitu dutena, eta geratu da txikituta emakume hori. Baina etzun inoiz ondo abestu. Eta Madonak dakana da inguru asko, baina Madonak ezin du ezer egin berak bakarrik. Ze ez du ondo abesten. Jazta. Zugusten zu sareetarako kortea bateratzen balin badegu. Pues igual, Kantzelatu. Igual mehatxu bat iriste zaite etxera, baina berdin dit. Madonak eta Britneyk, J-Lok ezain beste, baina Madonak eta Britneyk zale asko dituzte, Badakit, nik ez etesan, ez dianik izugarrizko dibak eta ez dianik ikonikoak. De hecho, Britneyren irudia, dago oso matxakatua, eta ez da batere justu berekin egin dena. Baina, aspektu musikal batekin ezin dituzu konparatu urte berdinean Britney Spears eta Christina Aguilera, eske ezin dezu, eske ez dia berdinak, eske Britney ez du abesten, oso gaizki abesten du, jazta. Eta Aretha Franklin, ez da diba bat, da izaki mitologiko bat, da leyenda bat. Dago guztiaren gainetik, eta beregandik etorri da beste dana. Orduan, nere iritziz pertsonalean, Beyoncé dijoa bide berdinetik. Nere iritziz. Ados nago. Bide hori darama. Izaki mitologiko bilakatzera doa, nere iritziz. Aretha Franklin ja ez dago gure artean, baina emakume horrek egin duena diba, bizirik zegoen bitartean diba bat zan, orain jada, izaki mitologiko bat. Zalantzari gabe, bai, leyenda. Begira, lehen aipatu dizut Toni Braxton nik ere dibatzat jotzen dudana, eta Toni Braxtonen abesti ezagunen agian Unbreak My Heart da. Sonatzen dizu? Bueno, a ber, lehenengo 5 segundo hauetan agian ez. Ez, zeitzen bat, milioika etortzen. Entzungo nun seguru, baina eske izena bai, sonatzeit. Beste emakume beltz ahots zoragarri duen bat. Bai, bueno, dibak gora eta dibak bera. Nik nola, oporrak pasa arte, naizen ez etorriko, gaur derrigorrezkoa, naiz eta urtikaria pixka bat ematen ditena abesti honek, pues all I want for Christmas is you. Giz kroketak, dana esan berda, nire kasuan, baina bueno. Baina, egia esan Mariah Carey da nire ustez diba izena hartu, adjetibo hartu, eta bere ganatu, hobekien bere ganatu duena, beraz, zalantzari gabe, Maialen, ados nago zurekin, agurtu behar ditugula entzuleak, baina azkeneko minutuak egingo ditugula abesti honekin. Bihar ere, hementxe izango gaituzu entzule, 10:05, naiz irratian. Orain gozatu diben artean diba handienarekin. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true.
Calm and bigarren kafea.